Zergatik kontziliazio erantzunkidearen aldeko itun bat? Gure herrian, gizartean oro har gertatzen den moduan, erantzunkidetasun falta nabaria dagoelako. Emakumeek gizonezkoek baino zailagoa dute lan eta atseden denboraren arteko bereizketa egitea. Lan sama handiagoa jasotzen dutelako haien egunerokotasunean, zaintza eta etxeko lanetan, eta praktikan denbora gutxiago dutelako beraien aisialdirako, zinera, antzerki, hitzaldietara joateko edota kirola egiteko. Baina zer da ituna? Hurrengo 2 urtetarako ekintza ezberdinak burutzeko herri konpromisoa da. Elgoibar kontziliagarri eta erantzunkidea izan dadin. Ituna udala eta herriko eragileen artean landu eta sinatu da. Herri eskola, ikastola, institutoa, Meka eta Elgoibarko Izarra elkartearekin batera besteak beste. Hurrengo urteetan elkarlanean arituko gara ekintzak aurrera eramateko herriko beste talde, elkarte, sare eta proiektuekin elkarlana sustatuz eta sinergiak aprobetxatuz. Eta zer egingo da? Genero estereotipoekin nolabait hautsi duten ikasle ohiak guraso zein senideekin berbaldiak antolatu ikastetxetan. Urtero kanpaina bat antolatu zaintza gizartearen erdigunean ipintzeko. Erantzunkidetasunaren aldeko berriak eta ereduak tokiko komunikabideetan zabaltzea. Herri mailan antolatzen diren ekintza eta prozesu parte hartzailetan norbaitek behar izan ezkero, ume eta menpekoen zaintza bermatzeko baliabideak eskaintzea. Gida bat egin herritarrak sentsibilizatzeko eta dauden neurriak eta zerbitzuak ezagutzeko. Zaintza beharrak dituzten pertsonak identifikatu eta baita ere bolondresak. Espazio eraikin publikoetan zaintzarako espazioa maitagarriak bultzatzeko, umeekin, nagusiekin eta bar egoteko aukera ezberdinak aztertu. Udaleko espazioen zerbitzuen erabileraren inventarioa. Nork, ze ordutan eta abar erabiltzen diren. Udal mailan kontziliazio eta erantzunkidetasunean egiten diren programa, zerbitzu eta ekintzen zerrenda egin. Zertarako, etorkizuneko proiektua da, Elgoibar parekideagoa egiten lagunduko duena. Herritarrak kontziente egiteko balio izango du ere, komunitate osoa sentsibilizatzeko. Hori lortzeko herritarrak, nagusiak, umeak, gazteak eta elkarteak proiektuan inplikatu beharko dira. Informazio gehiago nahi izatekotan gurekin ipini harremanetan.